Gernika-Lumoko udaleko prentza iturriek esan dutenez, Gernika-Lumoko udalak Astran lurrak orain dela urte batzuetatik erosita ditu eta bertan irudian ikusten duzuen gunea sortzeko. Gaur egun aparkalekua dagoen tokian, Astrako aparkalekua dagoen tokian, lanbide heziketako zentroa ezarri nahi du Gernika-Lumoko udalak. Gune honek eguzki baratzea deiturikoa izango du eta etxe bioklimatikoa baita ere. Horixe, Gernika-Lumoko udalak esan duena. Heziketa ziklo hauek eman ahal izango dira bertan. Energia, ura, biozientzia eta ingurumena, administrazioa, zerbitzu soziokulturalak, elektrizitatea eta elektronika, zura eta altzarigintza, mekanika eta robotika eta zerbitzuen sektorean zibersegurtasuna.